Nerabe eta txikientzat egoera oso latza eta gogorra izaten da. Azkenean izu giroan hazi beharra fisikoki somatizazio pila edukitze dituzte, sabeleko min asko, lo egiteko ere zailtasunak dituzte, eskolan eta arreta arazoak izate dituzte, eta gero, azkenean hazten direnean eta helduak egiten direnean, harremanak eraikitzeko zailtasunak azkenean ez da. Eta noski ere bai, heldutasunean ereduak errepikatzekoaren arriskua, ez da, belaunaldiz belaunaldi emandako transmisioa. Detektatzeko garrantzitsuena izaten da ikustea bat-batean ematen diren aldaketak. Haur batek jolasteri uzten baldin badio, edo bat-batean askotan gaixotzen baldin bada, baina mediko aldetik arrazoi gabe, etengabeko tentsioan baldin badago, edo bat-batean oso zaintzaile baldin bada bere amarekiko, edo bere anai-arrebekiko ere bai. Isilpeko biktimak eta ikusezinak azkenean, ez da. Luzaroko zerbait izaten da, eta isilpean edukitzen dana. Babestu behar zaituenak, mintzen zaitu aitaren kasuan, eta babesleku izan behar dana ama, momentu hortan ezin da babesleku izan. Nolabait, bai beraien marrazkien aldetik, edo bai beraien harremanetan eskolan edo nolabait sumatu daiteke. Marrazkiek dute izugarrizko balioa txikiengan. Eta guretzako profesional bezala ere kontsultan eta gure lanean erabiltzen ditugu pila bat. Azkenean hitzetan ezin dena jarri nolabait txikiek marrazkietan islatzen dute. Laguntza eskaeri dira. Garrantzitsuena da beraiek jakitea eta jasotzea benetan mezu hau ez dela beraien errua. Etxean bizitako egoera eta bizitutako indarkeria. Ze txikiek beti pentsatuko dute beraien errua dela. Eta mezu garrantzitsuena hau da, baina benetan barneratzeko, ez da. Segurtasunean oinarritutako testuinguru bat ematea. Erreferente seguruak edukitzea, ez.